Lagunok, arpidedunok, euskaraz zer ikusi, entzun edo irakurri bilatzen duzue? Laboral Kutxan badakigu zer ikusi, irakurri edo entzun dezakezuen. Maiatzean beteta dator egutegia. 31an ibilbide propio eta apasionante egiten ari den Lizaro Andresek 0 de enero birari bukaera emango dio beken. Hilaren 15etik 18ra, umore azokaren 25. edizioa egingo da Leioan. Eta maiatzaren 20an, Iruñan euskarak izan duen garrantziari buruzko hitzaldia egingo da, hiriaren 2100. urteurrena ospatzeko programazioaren baitan. Horrez gain, Iruñan bertan, maiatzaren erdialdean egingo da liburu azoka. Bilbokoa etorriko da hilaren bukaeran eta Ziburukoa ekainaren 6an. Hainbat aukera beraz, udaberriko egun luzeekin gozatzeko. Eta hoiekin asebetetzen ez pasarete, beste bi gomendio. Eleberri zoragarriak idazten dituen Karmele Jaioren iruipuin bikain buktegin. Eta Ray Bradburyren Fahrenheit 451 eleberri bikainan oinarritutako França Trifoden pelikula zoragarria filminen. Hori guztia maiatzean, ekainean gehiago.